Itsasoa kupidarik barik sartu da Donostiako Alde Zaharrean. Paseo Berria eta Salamanca etorbidea gainetik pasa eta Aldamar kalera doazen kale txiki guztietatik ura erruz. Aurrean harrapatu duen guztia arrastaka eraman du, kontainerrak, taoko posteak, eta indartsu jarraitu du bere bidea. Abuztuak 31 kalean esaterako barru-barruraino heldu da. Kostatik 16.000 dagoen buiak 8 metro eta erdiko olatua ere neurtu du. Kontxan dauden pub eta diskoteketako arduradunak itsasgorak zekarren arriskua ohartarazi eta itxi egin dituzte. Eta kontuan izan da gazte asko egoten direla gauez hondartzan, sarrera debekatuta izan dute. Muturreko neurriak hartu behar izan dituzte Donostian. Kursal, Mundariz, Maria Kristina zubiak itxi dituzte. Itsasoak baranda zatiak hautsi ditu. Alde Zaharrean, Zora Luze eta San Juan kaleko beheko solairuetako bizilagunak ere kanpora atera dituzte. Gaua benetan oso mugitua izan da Gipuzkoako hiriburuan. Azken urteetako denboralerik gogorrena eduki dute.